Yoko Ono artista japoniarraen erakusketa irailaren batera arte izango da zabalik Bilboko Guggenheim museoan. John Lennonen bikotekide izandakoak 200 lan baino gehiago ditu ikusgai. Baina, bere artelanez aparte, Yoko Onoren performanceak ere ezagunak dira. Esate baterako, hortxe, nia, izara beltz bat hartu eta gela itxi batean paseatu. Pintura hartu eta pareta txuri bat pintatzea ere bai, oso ezaguna da. Edo, ikusten ari zareten orkestra bat zapiekin estaltzearen performanza. Guggenheimera abiatuko gara orain, han zer dagoen ikustera, erakusketaren komisarioarekin hitz egiteko moduan garela uste dut gainera. Gauon? Ez komisario eta ez polizi, nik porrak gozaltzeko. Zera, nik gruista nau, gruaz jaso, Idiazabal Nacional 1, ojo! Bueno, a ver, ze ikendek Guggenheimen blokez? Zingo japa, lan, hoxe, hona etortzeko esan zigute, japonesa batek gure beharra zeukala, txikia ze iteko eta hemen nahi nau, japonesa horren ahinduta. Bezero japoniarra? Oan txesango izan, nola izan hau, kirarri raro, gopizkate, Yoko Ono. Bueno, baina izan hau akordatzeko oso zaila, eta nik Ho Chi Minh, deitze ziba, bai, Ho Chi Minh. Bai, Ho Chi Minh, ik esan, eta ni asingo naun, Bai, ik esatekenen, bale, venga ba, guazi. Osa, Yoko Onorentzako lanen aiaiz, baina zelan da hoi? Performance oitako bat, inberdiat. Esaten epa, nik haintzen diaten nahi diat, iraulitako jami bat altxa barbalima, nik altxatu ingoiat. Espioian harri bota barbalima ja, bota ingoizkiat, eta performance oitako bat inberbalima, ba, oire nik inidiat, Zeatik, profesionala nahizelako, blokez profesional, Etxon, japonez txikitea hainduk ematen hasiek eta, egon bizkat. Altxatzeko, oire baldeu, hone enten dikin behartzeia ze esateun, Eskarrik asko, blokez, eta performance benetan ederra egiten ari haiz, Izat egin de konexio, euskitze, ara jotzeko inalek, ara jotzeko, hoxe, Ho Chi Minh, hau noiz bukatzea, txegi, vale, bega berrize, Kasuik ez diritero nahi, me kauela, nahiko izango, korta, euskitze, korta, hau inor ez di ikusi behar da, Izan ongi, blokez, adio!